Arratsalde on danoi, da ongi etorri gaurko udal osoko ohiko bilkura, eta gaurko lan zerrendikin hasteko lehenengo puntu daukeu, aurreko bilkuretako aktan onespenak hala badagokio. Bi akta dauzkeu, lehena daukeu martxoak 6-kue, ez dakit, batematek akta honi buruz zerbait esateko? Ez? Bale, onartute emate deu. Eta biharren aktie daukeu apirilak 30-kue. Honi buruz zerbait esateko? Ez? Bale, haure onartute emate deu. Bale. Biharrengo puntu daukeu, 2025ko ekitaldiko Azkoitiko udaleko lanpostuen zerrendaren lehen aldaketaren hasierako onespena. Abendun onartu gendun lanpostun zerrendie eta lehenengo aldaketie dakarreu. Aldaketa hontan irizpenin jartzeun bezala, esango dugu alde batetik daukeula lanpostu berri baten zorrerie, eta bestaldetiken lehen zeuden bi lanpostui zuzenketatxo batzuk etxeizkou. Ebazpen proposamenin lehenengue da Azkoitiko udalean lanpostu zerrendan gizarte langilin lanpostu sortzie, orduan hor lanpostu bat sortu itea, eta argumentazio juridikue eta ze baldintzatan sortzean dadana txostenin azaltzea. Biharrengo puntue da Azkoitiko udalean lanpostu zerrendako arkitekto lanpostua lanbide arautu izaki dagokion titulazio baldintza aldatzea eta arkitektura lizentziatura edo gradua eta masterra eskatzea. Eta horretaz gain, lanbide elkargoko kidea izatea beharrezkoa izango da arkitekto lanpostura iristeko. Gure lehengo lanpostun zerrendan lanbide elkargoko ez genuen eskatzen hori, baldintza hori, eta baldintza hori Jaurlaritzatik eskaudiue aldatzeko eta lanpostu zerrenda hortan lanbide elkargoko kide izen berdula azaldu inberdula. Hirugarrena da Azkoitiko udalean lanpostu zerrendako kontu hartzailetzako goi-mailako teknikariari dagokion titulazio baldintza aldatzie eta A bateko gradu lizentziatura zehaztea lanpostuaren titulazio baldintza gisa. Lehen A bateko gradu edo antzeko asaltzezan eta eskaudiue lizentziaturik azaldu inberdula baite. Orduan, azkeneko bi hauek aldatzie. Eta gero irizpen hontako 4., 5. eta 6. puntuek die tramiteko puntuek, iragarki tablan jartzie eta Gipuzkoako aldizkaria ofizialin argitaratzie, 15 lagun laneguneko epien reklamazioiko iradokizunek aurkezteko egongoa epe hori, 5. da inungo reklamazioiko espaldima behintzet behinbetikoz onartutzet hartzie, ebazpen hau, eta 6. da, lehen esatetan bezala, behinbetiku ere Gipuzkoako aldizkari ofizialin udaletxeko iragarki taulan eta garkentasun atarixen argitaratzie eta baite udaleko langileen ordezkasei jakinaraztie. Hau izango zan daukeun irizpena. Batematek zoz esateko? Bai, Anire? Guk alde bozkauko dugula. Eskerrik asko. Jose Joaquin? Gu aztego zan behar, hemen aurkeztuteko lanpostu berrixekin eta beste lanpostu esan dituzun osien aldaketakin adoz gaurela, baina guk eskauteko partaidetza teknikaxen kontukin aurreapenik ez teula ikusten eta horretik azteniko gehala. Azken 2 urtetan parte hartzin dedikaixo hartu dunetik, aurreapausuk eman ditugula nesango genuke, herritarrak lehengo urtin 1.000 euro zertanen irabiliko zin erabaki gendun, aurten beste prozesu herri bati de martxi ematea guzontxe, bihar uste dazteala proposamenak aurkezteko una. Eta, horre uste, udaleko alderdi politiko danon adostasunekin, beste pausotxo bat emango deula. 2 urte hauetan parte hartzin bueltan etxen nahi din tailar askotan izen geha, eta ikusi duguan beste herrixekin edukiditun harremanetan partaietza teknika ise daun beste herrixetan Tolosan, Oñetin, Arrenteixen herritarren parte hartzik beste garrantzi bat hartzeuela. Eta herritarrak udal politikan erabakitzien nahi badeu etengabeko lana etxen jarraitu berdeula eta partidun kolorik alde batea laga. Eta urtez pauso berrixek emanez, aurrea jarraitu berdeula eta horretxatik ikuste dugu ezinbestekue teknika horren figurie udalin.
Bueno, laburbildute udaleko lanpostu zerrendan utzune hau ikuste deula, esaten nahi gea azkeneko urtin, eta, bueno, ezin adostasun oso eduki, eta, bueno, horretxeatik, azteniko gehala. Eskerrik asko, Asier? Bai, bueno, ustako zaiteko bai esku oskako dela, da horretxe. Bueno, nik Jose Joakini erantzuteko, baiet, nahi iruditzezat azkeneko urtetan pauzuk eman diteula, parte hartzeko gai hoxetan, baina, bueno, momentuz behintzet udal gobernu honek ez du aurre ikusten parte hartzeko teknikai baten lanpostue sortu berrik daukeunik. Iruditzezako badauzkeula lehenuoko beste personal aldetiken zuzendu berreko beste gai batzuk, eta, bueno, guk momentuz ez dugu aurre ikusten. Orduan, hori esan da, bozketa jarriko deu, bigarrengo puntue, aldeko bozkak, abstentzioa, Unai, emaitza, Aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta PSE. Abstentzioa Azkoitia bai, beraz, onartuta. eskerrik asko Unai. Hirugarrengo puntua pasatzegea, 2026 ekitaldian lan ondorioetarako ordaindu egingo diren eta berreskuratu beharko ez diren Azkoitiko udalerriko bi jaiegunak zehaztea. Bueno, urtero ekartze deun ebazpen proposamena, eta kasu honetan, 2026 urtien, zein izangoien Azkoitiko udalerriko bi jaiegunek zehaztie. Proposatzeienak die, uztailak 31, San Inazio egune, Gipuzkoko lurralde historikorako proposauteko berdine, eta ostirela tokatzeala, datorren urtin, eta azaroako eta marra, astelena, San Andres egune, izetie bi hauek izetie Azkoitiko bi jaiegunek, eta proposatziezko Jaurlaritzako Gipuzkoako lan eta gizarte segurantzako lurralde ordezkaritzari jakinaraztie gaur hartukoan erabaki hau. Ez daki bat ematek zoz esateko dauken, bai, Janire? Ados buzkauko edo lagatzen. Eskerrik asko, Jose Joakin? Bai, guk bi egun hauek izendatzi ez dixola inongo eragozpenik ikusten, da alde bozkako dula. Asier? Bai, guke ados oskako. Bale. Orduan, bozketa jarriko deu, aldeko bozkak? Bale, hau batez, onartuta. Laugarrengo puntu daukeu, aurrekontuari buruzko informazioa. Hilero bezala, bialdu satzute, bai gaztu eta bai zarreran partida bakoitzan, partida kapitulu bakoitzen egoeri zein dan, hilabete hontan, eta beti bezala edozein galdera eukiezkio, erantzuteko prest. Eta bosgarrengo puntua pasatzegea, galderreguak, ez daki bat ematek zoze dauken, Janire, Jose Joakin, Asier, ez, bale, 6 eta 9 minutu dinin, bukautzat emate deu, korko plenue, eskerrik asko da noi.